bost urte terdi iragan dira etak bere jardun armatua bukatutzat ematea erabaki zuenetik. Eta pilillaren zortzitik armarik gabeko erakunde bat izango da. Hala iragarri dute bakiaren artizauek, eta gainontzeko eragileek ontzat jo dute etaren asmoa. Gatazkaren konponbidea azken urteetan blokeatuta egon bada ere, etari dagokion korapilu askatzeko itxordu garrantzitsua izango da Baionakoa. Nazioarteko komunitateak egiaztatu ahalko duen, sueten iraunkor eta orokorra adieraztea erabaki du. Ez da oztoporik falta izan bost urte eta erdi hauetan. 2011ko urrian bere jardueraren amaiera jakinarazi zuenetik, ezohikoa eta saia izan da prozesua, nazioarteko egiaztatze batzordekoek azpimarratu dutenez. Oiz kanpokoa, halakoetan gobernuak inplikatu direlako, eta korapilotsua, landuna izan diren beste bideak ere, oztopatzen aritu direlako Madril eta Pariz. Etaren duela bost urte terdiko iragarpenaren ostean, PPek gehiengo osoarekin irabazi zituen hauteskundeak Espainian. Hilabete gutxi batzuk geroago, etak jakinarazi zuen, aietera iristeko, hartuak zituztela konpromisu batzuk erakunde armatuak eta Espainiako gobernuak. Baina José Luis Rodríguez Zapatero sozialistak irekitako bidea ez zuen PPek baliatu. Etaren arabera, Oslon elkartzekoak ziren Espainiako gobernuarekin, tartean, armagabetzeaz ere hitz egiteko, baina gerora jakinarazi zuenez, bi urtez izan ziren sain, azken iketak maila desegintzat eman zuen arte. Espainiako gobernuaren laguntasunik gabe ere, 2014ko otsailean, etak armagabetzearen hasiera erakusteko bideo bat atera zuen argitara, nazioarteko egiaztatzaileen presentziarekin. Espainiak ordea, garrantziak kendu zion pauso horri, erabilitako moduagatik eta zierako inventarioan jasotako arma eta lehergai kopuru eskaza argudiatuta. Egiaztatzaileak auzitegi nazionalean deklaratzera deitu zituen gainera. Etak alde bakarretik, prozesuarekin jarraitu zuen, eta 2014ko uztailean jakinarazi zuen bere egitura logistiko eta operatiboa desegin zuela eta armak zigilatzeko egitura tekniko-logistikoa osatzen ari zela, armategien zigilatzea bururaino eramateko. Urte horretako abenduan, egiaztatzaileek azaldu zuten zigilatze prozesuak aurrera jarraitzen zuela. Egun berean Jaurlaritzak eta armagabetzeko plan bat aurkeztu zuen, komunikabidetara bidalitako ohar baten bidez, eta 2015ko apirilean, EH Bilduk bakerako euskal bidea aurkeztu zuen. Besteak beste, etaren armagabetzeaz esan zuen azken bururaino eraman behar zela, armagabetze batzorde independente baten bitartez, armategiak deusestatuz arrazoizko epe batean. Armagabetzea ezerrizteaz gain ordean, zango trabatu ere egin dute Espainiak eta Frantziak prozesua bost urte terdi hauetan, atxiloketen bitartez. 2015ko maiatzean Miarritzen Lapurdi, etxe bat miatu eta hiru lagun antzeman zituzten bi estatuek. Etak salatu zuen, armategiak zigilatzeko prozesuaren kontrako eraso zuzena zela operazio hori. Bi aste geroago, bake konferentzia egin zen Parisen. Ekainaren 11an, Frantziako Asamblea Nazionaleko 100 gora lagunek, gobernuei eskatu zion desarmatzea molde adostu eta kontrolatuan burutzeko espazio egokia ezartzeko. Atxiloketek ez zuten etenik izan ordean, uztailean beste polizia operazio bat izan zen, bost lagun atxilotu zituzten Ortzaizen Nafarro Beherean, tartean ustezko bi etakide, Iñaki Reta eta Xabier Goienetxea. Armen zigilatzerako egitura tekniko-logistikoaren arduraduntzat jo zituen Espainiako Barne Ministerioak, eta beste hiru atxilotuek, aterpe eman ziotenek, deklaratu zuten armagabetze prozesuan ari zirela. Iduridu jendeak ikusten duela beren mezua ez dela erreala.
ez da posible erraitea gaztaginak direla, herrian ongi integratu diren jendeak, edo herrian funtzio bat dutenak, edo bombero, edo nahi duzuna. Orduan, ban, jendeak ezagutzen gaitu, eta jendeak badaki nolakoa giren, eta ikusten duga dela leize bat. Erriko itxea, libra hori. Leize bat, beraiek bidaltzen duten mezua eta errealitatearen artean. Gainera, 2015ko irailean, David Pla eta Iratxe Zorzabal atxilotu zituzten. Plak aurretik elkarrizketa batean, esana zuen etaren ordezkaritzako kidea zela. 2016ko otsailean, Foro Sozialak Gernikan, hegoaldeko bi gobernuei etaren armagabetzean engaiatzeko eskatu zien, eta jakinarazi zuen, hasiko zirela lantzen, gizarte zibilak armagabetzean ere parte hartzeko modua. 2016ko urrian Foro Sozialak izaera iraunkorra hartu zuen, etari lehenbailehen armagabetzeko eta gizartea aintzat hartzeko eskaera luzatu zion. Bi mila eta hamaseiko azaroan Mikel Irastorza atxilotu zuten Azkainen, etako buruzagitzako kidetzat jo zuten. 2016ko abenduan, Luson, Lapurdin, etaren armagabetzearen aurkako polizia operazioa egin zuten Espainia eta Frantziako gobernuek. Frogatu zen gizarte zibilak hartu duela etaren armak zuntzitzen hasteko ardura. Bost atxilotuak baldintzapean libre utzi zituzten, eta bakearen artizagoak izenarekin egin dira ezagun harrezkero. Lau hilabete geroago, 2017ko martxoan, etaren behin betiko desarmearen eguna iragarri zuten.